Euskara Elkarteen mugimenduak Albogar Pizarrari eman ziona izan zen aurrera egiteko kemena eta ilusioa. Elkartea 1973koa da, baina 80ko hamarkadan gainbehera handia izan zuen eta 80ean desagertzea egon zen. Baina 3 bazkidek erabaki zuten elkartea ezin zela desagertu, orduan erabaki genuen arrasto hori hartzea eta 1980ean ordura arte kultur elkartea izan zena, handikan aurrera Euskara Elkartea izan zen. Karrikiri sortzeko proiektua piztu zenean genuen kezka eta helburu nagusia bazen hiztunen harremanen trinkotzea. Hori ikusten genuelako baldintza hartzen genuelako erabilera areagotzeko. Orduan elkartea sortu genuen bereziki hiriko euskaldunei tresnak eta erraztasunak emateko euskara erabiltzeko. Aipatuko nuke, topaguna sortu aurretik, bagera sortu genula 4-5 bat urte lehenago, eta topagunearen proposamena etorri zanean, pitxin bat hartu gintula eratze lanetan, oraindik ere, antolaketa lanetan. Egia da, sortze prozesuan, noski, txepetxen liburua izan zen, guretzat ere hauspo ikaragarria, nolabait komunitate bat, talde bat osatzeko, baina gero elkartea osatzeko momentuan laguntza asko jaso genituen. Asko garai hortan dagoeneko Euskara Elkarteak sortuta zeudelako, esperientzi bat bazutelako, eta haien laguntza guretzat izan zen ezinbestekoa. Berbaro sortu zanien ikusten gendun Durangotik, Euskal Herrize euskalduntzeko asko aporta balzala, lan egiteko modu barriz egin, eta beste euskalgintzako erakunde ezberdinekin aurrera pauso importantiek emon alziela, eta gainera giro oso nien, ambizio maila ondilaz, eta ja 70 bat elkarte sortu zinen Euskal Herrizen, argi geratu zen danon indarrak batu, eta eraginkor hauek eta indartsu hauek izeteko biherri zena, eta horretan hasi ginen topagunien, eta hor behuen alako efervescentzia positibo, indartsu bat hasiera baten, eta oso interesantia izan zen. Zer eman dio mugimenduak elkarteari? Algoi Bartik Euskal Herrira begiratzeko aukera. Beste herrietako euskara elkarteak ezagutzeko aukera, beste herrietako jendearekin hartaz eta honetaz hitz egiteko aukera, elkarrekin proiektuak sortu eta martxan jartzeko aukera, elkarri lagundu, eta federazioak berriz nolabait mugimendu honi danari teilatua jarri dio, ezta. Topagunearen sorreraren prozesuan parte hartzeko proposamena heldu zitzaigunean, egia esan da, Karrikiri oraindik bere lehenengo urratsetan ari zen, oraindik hausnarketa bete-betean geunden, eta iruditu zitzaigun pixka bat, ez dela momentua horrelako egitura batean sartzeak dakarren lana, konpromisoa eta bar, ez dela momentua hori guretzat, ez? Eta orduan eskatu genuen denbora pixka bat, gure prozesua bukatu behar genuela, gero Iruñerrian pixka bat zabaldu behar genuela eskaintzeko daukenuena, eta gero etorriko zela topagunean sartzea. Eta iruditzen zait, garai hartan topagunearen sorreran zeuden pertsonek ez zutela igual ulertu guk esan nahi genuena. Gerora biztan da hasierako gorabeherak gainditu ziren eta ez zen arazorik izan. Ikusi nahiko nuke mugimendua bere egitekoetan zentratuta. Dagokiona egiten eta batez ere eragiten. Eta zuen baimenarekin 3 pista ideia eman nahiko nituzke etorkizunari. Lehenengoa da, 25. urte hurrena oso mugarri interesgarria bigitatzen zaidala mugimenduak gogo eta sakon egiteko. Bigarren ideia da, uste dudala euskalduntasuna lantzea dagokigula. Eta hirugarrena, euskalgintzatik herrigintzara pasa behar dugula poliki-poliki bada ere. Artikulatu erosaretu beharko genukena ez da inbeste euskalgintza herrigintza bat. Egin nahi dugun edo egin behar dugun hori nire ustez denon artean egin beharko dugu. Elkarlanean
elkarrekin eta batez ere elkarrentzat. Euskalgintzako bere osotasunean sortu doguz hainbat erakunde, leku, txiringito, honen moduko espazio ezberdin asko. Mile batzuk pertsona gauz euskararentzako lana aiken, 100 batzuk erakunde euskararentzako lana aiken, eta usteot 40 urtetik berako pertsona gehienak euskaldunek dien momentu honetatik aurrera, eskatuko nuke sentsibilizazio gutxia eta eraginkortasun gehiago. Lan ildoetako bat, hiriena izatea momentu honetan topagunean, azierto badala, ze egia da, badirudi gaudela erdigunean, nola baitez, erakunde guztiak dauden lekuan, hiribururik euskaldunena, baina eguneroko lana oso zaila da, hiri batean. Kezketako bat, hizkuntza politikarekin lotua dago, zainbeste topagunearen hizkuntza politikarekin, gehiago administrazioaren hizkuntza politikarekin. Eta horrek nora eraman gaitun, edo nun gauden momentu horretan. Nire ustez, parekidetasuna, bi hizkuntzen arteko parekidetasuna hitz egiten hasi zienean, nolabait diglosia erakutsi beharrean, nolabaiteko lasaitasun bat eragin dutela, euskaltzale ez diren horien gan. Pentsatzen dut agian heldu dela momentua gure jardueran eta gure praktiketan aldaketa kualitatibo batzuk egiteko. Guk nahi baldin badugu orain arte agendan euskara izan ez duten gizarte mugimendu, erakunde, pertsona eta horietan agendetan kokatu nahi baldin badugu euskara, agian pentsatu beharko genuke edo osnatu beharko genuke gure agendetan ezgonez diren gaiak ere hasi behar dugula pentsatzen nola uztartu. Askotan aipatzen da, diskurtso berria garatu beharko genukela, aberastu, erakargarria egiteko, eta iruditzen zait ez dela bakarrik diskurtso kontua. Badela ere praktika kontua. Orduan, praktikei buruz hausnartzeko momentua heldu dela iruditzen zait. Eta praktiken bidez, eta elkarlanean beste mugimendu batzuekin gizartea eraldatzeko prozesutan parte hartu.